Euskaltelen bezeroaren guneak aukera ematen dizu zure telebista digitala modu eroso, azkar eta errazean kudeatzeko. Telebista atalera iristeko, joan bezeroaren guneko goiko ezkerreko aldera, eta zure produktu eta zerbitzuak atalean sakatu telebista digitala aukera. Unean bertan agertuko zaizu kontratatuak dituzun zerbitzu eta produktuen laburpena. Zure telebistaren modalitatea, premium kanalak, zerbitzuak, ekipamendua, telebista digitaleko modalitate bat baino gehiago baduzu hautatu bat haren laburpena ikusteko. Gainera, pantalla honetatik, zerbitzu berriak gehitu edo lehendik dituzunak alda ditzakezu. Zerbitzu berri bat kontratatzeko, hautatu berria gehitu. Aukeratu interesatzen zaizun modalitatea, zerbitzua edo ekipamendua, eta sakatu kontratatu. Amaitzeko, berretsi zure eskaera onartu sakatuz. Bezeroaren guneak ez dizkizu eskaintzen abantaila horiek bakarrik. Pay-per-view emanaldiak fitxan kontratatu dituzun pay-per-view filmak kontsultatzeko eta baieztatzeko aukera duzu. Nahi duzun guztietan sar zaitezke, azkar, erraz eta modu erosoan, Euskaltelen bezeroaren gunera, zure telebista digitala kudeatzera.